Eskualduna naiz eta Euskadi dut maite, Olgatik hartzelana edemanen naute. Eskualduna naiz eta Euskadi dut maite, Olgatik hartzelana edemanen naute. Matilez jo nautela, Eliza mairade, Nere oia zeminen eskaintzen baute. Makile jo nautela, Eliza mairade, Nere oia zeminen eskaintzen baute. Mila bederatzieun ta irurogoita amareko amarkadan, Ipar Euskal Herriko emakume eta gizon abeslari batzuk erritartasun eskubiderik gabeko lekuetan euskal kantua sartu dute. Bereziki, Ego Euskal Herrian frankismoaren berunezko txapa jasaiten zuten lekuetan. Zentsura, metrailetak eta segaren aurrean ausartu dira zapalkuntza, tortura, kartzeleratze eta eraliltzean salatzera beren kantuekin. Egoaldeko lagunekin, edo haien ordez batzutan, abestu dute. Azken hauek abestea debekaturik zitzaielarik. Beraz, Frankoren mende kantatzen genuen lehan liburu hau, jarrezazue, belaunaldi hori egindako omenaldi bat bezala.